ama, lastima, pantalla igaro behar nuenian hain zuzen ere. Bai, hau sukaldaritza saio bada, baina gaur kozinatzeaz gain, bideojokotan ere ibiliko gara. Ona. Gainera, bizita bat geratzen zait, banijoa. Kaixo launak, eguerdion, eta Gari Larrañaga jauna. Ongi etorri, hemen, bizauztar, Hoxe, aber bina, Bina, hoxe. I, Gari, zu Mario Brosea asko bitzaltzinean. Ibilitan hau, eta pasata badakat. Dana? Bai, osua. Osua, Bai. Gatsi damarro. Hor, pixka komplikatu izatea bukera aldekoa, baina... Eta oson boleran, o Sanpelaioko boleran, o etxian jolastegoan horta. Hori Game Boyean. Game Boyean, Game Boy sarrot, bai, bufa. Ai, ama. Baitu. Bueno, hau aditua da, gameetan, jokuetan, gaina game erauntzi elkartia sortutako, bueno, bertako presidentia zea. Hori da. Zer da game erauntzi zehazki? Game erauntzia da elkarte bat, irazi asmorik gabekoa, non bideojokoak eta euskera uztartituguna. Horren inguruan, notiziakin, bideojokoak euskeratu, komunidadiain, edo zer gauza, horren inguruan. Ona, guantxe garatuko dugu, nundik nua biltzen dian historia hau danakin, eta aldi berian zukaldian zemuz moldatzeaiz? Zoze egite, ju. Zoze eitek? Bai. Moldatuko batxik, ikusiko zuen launak. Ingo deuna da, 100 gitarteko bat, txuletakin, barruan, eta gero banana split. Degela, beste ogitarteko bat, baina ogila berren platanoa jarriko deu, eta osagai mordo bat artian, eta aldi berian hemen ibilko gea, makinetan. Ados? Perfecto. Earra saio bat horrena. Bueno, launak eta Gari, garatuko izuet pausuz nundik noa ibiliko gean, bale? Esan dizueten bezala, hemen ogitarteko ehar bat ingo dugu. Eta ikuste zuen bezala, hemen dakau, harto pila, ez dakit osua biharko dugu, baina bertila gutxien, zeatikan, 100 ogitarteko ingo dugu. Ingo deuna da hemen, txuleta, ingo diouna da, ezurra kendu, erresago sartzeko sartaian, koipia soberan dakanare bai kenduko jo, eta ingo deuna da, frantsesak eta iteguen bezala, gurina bota ondo zutara, baratzuri desente bota zuritutare bai, eta bertan jarriko dugu, erromerua eta eskaila. Eta gero zeingo dugu, gurina gainetik botatzen ibili, txuleta dena ondo markatuta gehatu arte. Baina hori baino lehen nuo, pare bat gauza ingoitugu, bokailua ondo prestatzeko. Zeingo dugu, hemen dakau tipula moria, gurinetan goxatuko deu, eta behin goxatuta donean, gero ardobeltza botako deu, eta murrizten lagako deu. Gio hemen, errukula dakau, gainen jartzeko, entxalat berde pixka jarriko zio, ez da? Eta baitare gazta. Eta hemen dakaunakin, dakaula, ospina, maionesa eta ziapia, ingo deuna da, 3 naztu, xibuleta txikituta bota, eta saltxatxo bat ingo deu, ogilan emateko. Orduan izango da, ogilan saltza eman, gainen txuleta jarri, gero, tipula moria ondo murriztuta, gazta errukula, eta hoi gutxi balitz, Gari, patata hau egingo izkiu prejitu, eta igual barruan sartuko zizkio. Elegante. Ona. Bueno, eta esan dakoa, ingo dugu antzeko zerbait, baino platanuakin. Ingo deuna da, platanua iriki, erditikan, eta ontzitxo batian jarri. Eta erdian ze jarriko jo, marrubila garbituta eta laukitxotan inda, intxaurrak ebai jarriko izkio bertan, eta gero hemen saltxatxo bat ingo dugu txokolatena. Ura, esnegaina eta azukria zutan jarriko deu, urtutzeanian azukria, botako dio kakao hautza, bota, birrindu eta saltxa prestutziko deu. Geo, nola beraztuko deun hoxe, jarriko deu platanua, jarriko ditugu frutuak, baitare, botako deu hor dakatela ozgailuan elatu pixkat, bainilana, baitare esnegaina montatuko deu, jarriko jo esnegaina, eta gero, txokolate saltza, eta menta ozto pare bat. Me katxila marre, harra tingla bain berdi. Indara hartu zion, Bueno, ingo deuna da, lehen da biziko eta behin, nik bai o bai, hau martxan jarri berdiu, goxatzen juteko, eta adibidez, patata hauek zuritu eta txip bezala ingo izkio, bale? Bale. Txip bieretaz eskau bitia, behitu, Dazkau bitia, zuritu, eta gero, zuritu ostian, behin ondo zuritzeken nian, dio sekau golaitia eta txipak utzizkio, bale? Hoi bat, obestia sekau bitia, patatas paja, ondo zuritzek, eta gero lauki txiki den.
ire esku uste jatori, bale? Perfecto. Naeken bezala. Vale, ba. Eta esan dakoa, ni jarriko itena lapikoa martxan, hemen txe, azteko eta behin tipulakin hasiko gea gurinetan goxatzen, eta aldi berian kontatu behar diguk, game erauntzi hau nola sortu ban. Nola erauntzi hau, nola ondo esan aldi jat. Bai, game erauntzia, ondo da. Game erauntzia, Bai. Nola sortu zen, lagun talde bat ginen, justu kuadreiakoak, bideojokutan da, saliak ginena, eta ikuste ginen hor, baseola, utxune bat, ez, euskera bideojokoan inguruan. Torn erabaki ginen elkartzia 3-4 pertsona, gehiago gitu ziala, eta horren taldea 2014an sortu ginen, hitzen ginen. Ofizialki berez, 2016tik deken arren, gu 2014tik ja hasi ginen lanian zertu gotan. Bikain, zeintu zaudete, zeintu hasi zinaten? Zauztarrak danak, Bai. Kasualez, justu kuadriako hiru urtik, Josebak, baita ere, eta nik neuk, bai. Hori da, eta gero elkartu zitezkigun urtzi lehenguzu bat, Aritz eta beste 3 pertsona, Damian Bingen eta horianak, eta horrekin taldea horrea atea ginen. Zenba zaudete taldean, oantxe? Oantxe bertan, esango dugu talde, administrazio taldean edo taldeako guztiak, ea 11 bat inguru, 11-12, bai. 11-12 lagun zaudete. Eta asuntua dek esan dekela, bideojokotan jolastu, euskera dek oinarritako bat, baina zein dek elkarte honen helburua. Bale, guk enfokatzea duna da, bideojokuak eta euskera uztartzeko, horren inguruan itia dazkaun elementu ezberdinak erabili. Adibidez, bideojokuak euskeratu. Hor, adibidez, aparte daukagu taldetxo bat, bideojokuak euskeratzea dedikatzeana. Hor, 20 bat pertsonala daude, behien kabuz, behien borondatez, iteguenak. Gero, aparte guk gemera utxa bezalak, askotan bideojokuko garatzaileekin, itzaite deu eta lortze deu euskeratzeko baimena ofiziala lortzia eta ofizialki izatea euskera zeotia joku barruan. Ez da beti lortzen, horre izate ditugu gure gora berak. Jokua geiztekenean, jokoa geiztekenean, aukera aukitzea euskaraz jolasteko. Hori da. Hori izan utzateke aukerek onena, baina ez da beti hori izaten. Hori izan utzan helburutako onenetako bat, ez da? Baina beti ez da horrea iristen. Oso gutxitan lortze deu hori. Eta, hori da. Gero baita ere, eiteituguna da, bideojokan inguruko notiziak eta hori dena bai, euskeraz egin. Baita badaukagu, podcast badakau, irratirako grabatze deuna. Baita ere, eiteitugu tailer ezberdinak, adibidez. Gamer gela tailerrak, diala, bideojokoak euskeraz jolastea daudenak, erakutzi jolasten. Eta horren inguruan txarla bat ite dugu, bideojokoak sortzen dituzten estresa edo inguruko problematikak, ez? Aber ze adibidez galdera bat da, neskak jolasten duten edo ez, agresibidadea dago, onak dira edo ez, eta ikuste dugu, alde psikologikotik, bai, hori dela. Ez dakit, niten dezuena joku hori pixkat ikusi nundik noa izatea zekaken, eta ber ona eken, ez guretzako? Bai, hori normalki erabiltze deunian esposizio bezala, hori bai behiratze duela. Baina gio, adibidez, batek erabakitzen du. Adibidez, Pokemon nahi dut euskeratu. Esateko bat. Euskeratzeu Pokemon, eta hori taldian sartzea, gure web atarian, taskazu berreun joku edurra daude ja euskeratuta, pila bat, eta hor sartze du, eta aurrea, edo zein jolasteko. Guk bai normalki tailerrak eta ditugunean, bai zaintzen ditugula gauza horiek, pixka bat estigma hori puskatzeko, ez da? Da ona. Hoik ez lan nahi, izan berriz, azkenian joku bat euskeratzia etzekiat, o kontenido asko daun, o, ez dakit, soinu asko daun, da nik ezkia esan, enauk, entzuten aber asko itzeitea, no ez? Baina, ostras, segun ze joku... Joku motan arabera, zinean bezala da, ez? Pelikula bakoitza ezberdina da, batzuk akzio asko dakate, bestiak parregarriak dira, ez? Bestiak bildurrezkoak, bideojokutan berdinak gertatzea. Daude mota bat dala RPG, dialogo pila bat daukate. Horietan kasu, Fallout serie esango deu, da kasula dialogoa jutezala pertsonaia batena itzeitea, eta igual dazka, 4 edo 5 dialogo ezberdin, orduan zut, hildua jarraitzea kasu, eta historiua ikusi, edo ez. Beste bideo jotzu bakarri dakate, manduan zeak, zertako dian, eta libre albedrio, hori da. Eta tarteko guztiak. Karratua zertako eken, borodia zertako eken, da hi ja gure jolaztea. Hori adibidez, esango duke famosoena, bideojoko shooterrak, ez? Call of Duty, Fortnite, eta hauek, modo historiek eta ez dakaenak esango duke. Jendea jakiteko, zer de Call of Duty bat? Call of Duty... Horiek, txekiak, konkistatzen, o zein gerra bezala, o zein hori zazki. Ez da, bi talde elkarren aurka, eta modalde ezberdina daude. Normalki izate da, bandera harrapatzea, olako estiloko jokuak. Hori adibidez, kompetitiboa danean, 4 edo 5 mota ezberdinetako jokuak iruditzea, joku barruko ezberdinak, mapa ezberdinak, hortako. Bandera konkistatu, beste pertsonaiak erail ez, eta puntuak lortu, txapak lortu, era ezberdinetako. Hori izan ditzateke first personal shooter, dela, lehen pertsonako disparoteko jokua. Ulertzeko, bai. Ados. Bueno, eta gari, adibidez, Euskal Herrian sortze aldia jokuak.
Ba- Ez dakit, guan esan dituken hori danak etxikiaz, famoso horiek nungu haituk egia esan. Zei duk, amerikanua, japonesak, asiatikuago... Mundu guztitik daude enpresa horiek. Vale. Enpresa handienak, izan lehizke Ubisoft, Microsoft bat, izan lehike Blizzard bea, eta bai, hemen Euskal Herrian badaude enpresa txikiak bideojokoak egiten dituztenak. Baditugu pare bat elkarte, tartean, adibidez, pertsona batek lehen urtean diamantzuen beka zeakoa. Durangoko azokako beka joko egiteko barraka jokoa. Adibidez, behar sortzailea da. Eta gero daude bi hiruri talde jokuak egin dituztenak. Ez da oso asko, ze industria nahiko berria da Euskal Herrirako. Bakiz oso industriala izan geha, eta oin bideojokutako hortako eskolak eta badituzte, eta haidia pixkanaka sortzen, eta hori dana, baino bere prozesu eramateu batanak bezala, ez da? Kiston tinklaua izan behar di biojoku bat sortzia, ez da? Bai. Aber, igual etxekia, gaurko jokuetako biojokoak Call of Duty bat esan deken bezala, gerrak eta hil eta best, eta hori tinglau bat. Igual lehenoko bat Tetris bat sortzia, igual ez tindika egin zaila izan, baino... Leheno komentatu duen bezala, bideojoku motan arabera, bada errexo edo zailago. Bideojokun barruan daude egiteko erazberdinak, esango, bat da pixel art deitzen dana. Bere gara leheno zen oso onboleran da jolastekinan, hori pixelak ininda da, adibidez. Hori iteko era bat. 2D, esatean, hola pantalla batian dek, eta... Irisonatuko, Metal Slug, eta, bez, hori da? Bullet Blue, eta... Hori da. Nien nituan bate ona, beti galdu iten nilan. Gehiago praktikatu ber? Bai, guantxezen dezen gila, nilan nahi dirua gaztau. Ez, baina, bideojokoak hona dakate, nola mota ezberdina dauden, beti daula bideojokun bat, gustatuko zaizuna. Ja. Zanet, Ni oso onboleran gustatzen zaiten bat, uala atletismoana, eta hola jartitela eta pitzak, egon dikan kailua eskat. Bai. Buah, hoi de korrika egitea. Eta gero txamponak inuan beste txampona hartu ganta. Hor truko ezberdina daude. Gehiago esango izut, oain hori esan dezula, Tetriseko txapelketak egiten dituzte, eta jolazten dute neseko mandoak dela, mando txiki zarra hauetakoak, benetiko labotoekin, eta teknika da belaunian jarri, zera, ez? Mandua eta hola itia, teknika horrek funtzionatzei, bai. Nika malio di, onda. Eta evoluzioaz eskak, teknika egiteko aurratatzea jo, eta berez fantasia bai hori ikustia. Ona. Bueno, laguna, hemen egia landalan, patatak mosten hasi geha, hemen txindeuna da, gero gurina urtutzen jarriko deu, eta eskaila eta erromero ikusiko zuen gozo, Joseba, nu hau hainbeste gurinekin. Lasa, hor txuleta ingo jau geho gaini agotatzen, eta utziko duguna da, hemen prest, gero, hirugarrengo blokien, azkenenguan, txuleta prestatzeko. Hori da gau, listo, txuleta iteko, hau goxatzen deunien ardua otako jau, eta hemen txe, erreportaia ikusi, eta patata txikitzen geratuko geha, gari eta bilok, eta noa jungo gaituk? Orozko aino jungo gaituk, eta hane hongoek Feliz Muguruza ondila, eta ogilan munduan ikusiko zuze gauza interesgarriak kontatuko dizkigun. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba eta Zukalde zaleok, ez? Gaur etorri gara Orozkoraino, Bizkaian. Eta hau, atzean dudana bada Presatzu baserria, eta horren barruan dago Azkoaga familiaren okindegi oso ezaguna, gaina tradizionala, ez? Zergatik etorri gara onaino? Gaur, ogia zitzegingo dugulako. Ogia oso esanguratsu esan da gure kulturan, oso simbolikoa eta oso barneratua dugu. Beraz, gaurko izpidea izango da gure ogia. Aurrera! Gugu gizakiok superbibentzerako oso gauza gutxi behar ditugu, ez? Baina hiru zutabetan oinarritzen da. Babesa, teilatu bat, jantziak, otzetik babesteko, eta batez ere janaria, egunero jan behar dugulako. Eta janari guztiaren barruan, badago jaki berezi bat guztien gainetik aurretik doana, ez? Eta ogia da. Ahaztu egin zaigu ogiaren garrantzia. Baina buru bat atzera begiratu ezkero, gure arbasoek oso ondo zekiten zen garrantzi zuen. Azteko, jatordu guztietan jana horretik beti hitz batzu botatzen ziren eskerrak emateko, ez? Egunero etzegolako ogiri jateko. Eta hori ere galdu egin dugu eta hori berreskuratzeko moduan gaude. Ogia janariaren zentroa zen, eta beste jaki guztiak ziren ogiaren laguntzaileak. Eta hori erromatarren garaiti datorkigu gainera, kontu zarra da. Eta adibidez, gu esateko konpainia honean gaudela, adibidez oso ondo lagunduta gaudela, konpainia da ogia partekatzen ari zarelako, konpan. Oso bitxia da, adibidez, edo armadetan ere konpainiak ogi banaketetan horretan oinarritzen zen.
Asturiasko fabadan eta horrela, sakramentoi esaten zaie konpango, ez? Hori da, ogiarekin ere jaten zirelako. Eta ogia da, gero kristautasunak erlijioak aukeratu zuen jakia jaungoiko bera irlatzeko, bere ikurra izateko. Imaginatu zen nolako garrantzia duen. Horregatik, ogia badu aparteko tratu bat. Esate baterako, jaten hasi aurretik, ogi bat hartzen zela, etxeko nagusiak hartzen zuen normalean, ogia, eta esto batekin gurutzea egite zitzaion, ez? Nolabait ere bedeinkatzeko, ez izitekeen besterik gabeian. Eta lehenengo zatia moztu egiten zuen, etxeko nagusiak eta adinaren arabera baratu egiten zuen jerarkia bat ere bazegoen, ez? Bestalde badakigu jaki sakratu moduko badela, esate baterako, zati bat erortzen bazitzaigun, ezin genuen zuzenkian, ez? Normalean garbitu egiten genuen eta musu bat eman. Eta musu horrekin nolabait ere bedeinkatzen edo garbitzen genuen. Edo animaliei emate zitzaien barruan geratzeko zera ondasun guzti hori, edo bestela zutara botatzen zen. Zuak ere beti purifikazio zera badelako, ez? Gero ogi hori adibidez, Gabonetan hori oso egun berezia dela, ez? Solstizioa dela eta badakizu horre indar guztia batzen direla. Lehenengo zatia moztu egiten zen gaboen eta mantalaren azpian ipintzen zen, hor gordetzen zen. Eta ogi hori, hor, esaten dute, hor mantendu egiten zela. Nik oraindik ere egiten dute urtero, Etzela galtzen, etzela urdintzen. Baina gero hori erabiltzen zen, desesperazio uneetan adibidez, eta urak oso handituta zijoazenean errekan adibidez, ogi hori botatzen zen, baretzeko ibaiak. Edo kostaldean adibidez, denboralea zeudenean eta arriskoa zeudenean arrantzaleak eta horrela, ogi hori botatzen zen. Beraz, ikusten duzuenez, ez dago hori bezalako jakirik. Horregatik ere, nire etxean, nire gurasoen etxean, uste baldin badut ogia horrela gorantza, bada bekatu mortala. Beti bere jarreran ipini behar da, ez? Nolabait ere, solemnitate apur bat behar du. Hau izan da, mendeetan Euskaldunon artean, Amaiaren erdian egon dena eta maiburu izan dena. Gure lehendakaria, etxeetako lehendakaria, izan da gure ogia. Horregatik da hain sakratua, hain maitatua eta hain zera. Bueno, eta amaitzeko beste erabilera miresgarri bat, ez ogiarena. Hori nire etxean erabili izan da, nire osaba bati egin zioten horregatik dakit, eta hil bitartean ezin izan dugu kontatu bera ere lotxak gorritzen zelako horrekin. Ume batek etxekienean ondo hitz egiten edo apur bat atzeratuta zijoanean, hori interpretatzen zen gabezia bat zuela ume horrek, ez? Orduan horretarako erabiltzen zen, pobre batek eman barzizun ogi zati bat berea, eta orduan ume horri eman barzenion. Eta horrekin hitz egiteko ahalmena berreskuratzen zuen. Bueno, Amaiaren gainean edo eskuartean ogi bat duzuenean, jakin ezazue zer dugun eta zer den hau gure kulturan, ez? Miresmenez tratatu, errespetuz eta maitasunez. Hori gure kulturaren arima delako, gure ogia. Beraz, gora gure ogia eta gora Euskal Herria. Feliz nauzi, ai ama, ia malkoa eta anak ateazizkiteki okina nauni gaina, ai ama, eskegila esan, ze garrantzitsua izan den ogila gutzako, danontzako, zenbat urte guazen hemen ogila jaten, eta ze preziatu izan den, eta behinkatua, eta leno pekatua izan den beti botatzia, ez da ogila. Arraze guztiak bai. Eta guain, egila esan, nik opena ematzea askotan jendeak ogila eta sobra, eta gaur zingo eta faltziko eta, Ohi puxketa batekin, talau batzuri alegin eundoko batzu izopaitek. Bai, hoxe, danako balillo. Merke eta ona, eta gero arrautza botatzen baioko eta puxkatzen bai, jazta, kompleto. Baina, bueno, egia esan, ore bat izan da, zuri entzutia feliz, eta jarraituko dugu zuri entzuten, ore handiakin. Gurean jarraituko dugu, hemen behitu, tipula goxatzen hasi da, erregosten dabil, eta guain da ordua, hemen, ardua botatzeko, eta arduakin batea gatza pixka botako zio, bale? Hau, listo, hemen utziko jau, murrizten. Beste alde, patatak martxan da azkau potxatzen, eta ingo deuna da, banana espitako osagai batzuk aurreatu, bale? Azteko eta behin, hemen dikan marrubi batzuk garbituko izkia, bale? Uratatik pasata garbituta daude, inberdiokenak txortena berdiak endu, eta gero egiten dekenak, laukitxotan. Laukitxotan da berta bota, bale? Ados. Eta nik, bestalde, txokolate saltzare bai martxan jarrikoet. Ura, esne gaina, eta azukria. Honek, irekin bat ematen du nian, botako jot, txokolate hautza, bale? Venga, eta hau esan da, jarraitu berdiun mingaina ematen, bale? Duda, hoi zuritzeko, nola inberda, no? Era bat egingo eta igual ez da onena. Ondo, aiaiz. Hemen, ingo ziunaek txortena berdiak endu, bale? Eta geho, behin, marrubila oso ikantzek haula, hau, ire kontu, nabeak erditik itek,
eta erditik, eta irukitan ustek, olaukitxotan. Hemen, dana balekua, bale? Primeran. Xamurra goxua eta zazoikua, orduan, nahi gen bezala. Bueno, eta nik hemen esan deten bezala, txokolate saltzare bai, martxan jarriko. Bueno, eta gari, kontatu iguk, hau guztia ere bai, ustartzen dezue txapelketakin, eta gune berezitan elkartze zeate, eta gauza berezi egite dituzu, ezta? Hori da. Zeiten dezue zehazki? Gamer gelak, streamer tailerrak eta aparte, txapelketak ere antolatzen ditugu, eta izatea daka bai izan online, edo bai presentzialki. Adibidez, pandemia garaian, tokatu zitzaigun justu, FIFA txapelketa egin nuela, bai 2008ko udaberri horretan, da baita 2008 batean. Hori guztiz online izan zen. Pandemiakin ezin ginen elkartu horiana, dana digitalki. Eta izan zen justu FIFA txapelketa bat, antolatu genuela PlayStationerako, zor makina bakoitzarekin egin behar denez, egin un PlayStationa, garaian, eta jende morro batek parte hartu zuen. Adibidez, baita ere egite ditugu txapelketa klikasakekoekin, dala Bilboko udalarekin eta hori, eta hor adibidez ebiltzeu Rocket League, dala futbola eta kotxeak naztuta, futbola jolastia. Futbola eta kotxeakin? Futbola. Hori nola, mandua, mando berdinaek. Mando berdinaek, kotxea kontrolatzen, baloi handi batekin, eta golak sartu behar. Eta kotxeakin baloi amateka horrean. Eta elkar jotzia dakazu, eta egan iteue kotxe... Benetan? Fantasio, bai. Hori bai, horako txapelketak. Baita ere egin dugu, Minecrafteko txapelketak egin izan ditugu. Kasu hortan, Minecraften minijokuak, Minecraftek aukera pila bat ematen. Zer dek zehazkin Minecraft? Minecraft da bideojoku bat... Simplia, no? A, B, o nola dek? Ez, da, kubo gigantia bezala dira. Da, metro bateko kuboak izango litzatekela, mundu guztia dakazu. Horrezu, Minecraftek jolaztea aztezean ian, dakazu libre. Osa, mundua desartezea, mundu iriki baten, utza, eta ez dakazu eserrez, eta dakazuna da, gozian barra bat, esango dugu, eta bizitzana, eta orduan zuk egiten duzun aktibideak, ematizue gozia, mini hartzen bali mazu, gozia ematizue, eta orduan dazkazu egin berrezu jana lortu, etxia sortu, gauza pila, resetak itia daude, ejemplo txiki bat bezala, eta horren barruan aukera pila da. Joko hori oso polivalentea da, dakazu itia txapelketak berekin, dakazu jolastea modo historian ez, historia modua dauka, edo libre, nahi ditutin granjak. Txerrian granja bat ingo eta automatizatua, txuleta herriak atatzen dituna, jendiak inite ditu. Da, gauza bat, espektakularra. Nire semia, baki guain azken portu leku bat, azken portu da, Zarauzko auzo bat, eta hor jarri du leku bat, Minecraftitea guten da nire semia. Badakin mundan. Eta dek leku bat, bideojokokin, da gauza hauekin ibiltzen diana jolasten. Programazioa iteu ez da, uste? Eta ni galdetzizio zeiteken da, baina nago enteatzen. Horretik ni galdetzu jare bai, bizkak egin enteatzeko. Gaina leku ezagutzet, hor iten dutena da programatu, izango litzatekena, bideojokoan barruan dagon funtzioak programatzeko. Kasu honetan, robotika eta pixa bete ditu baita ere, ez bali mano, oker? Oidek, bai, alea, juta eta behi direzatik, bai, gaur Minecraften ibili, atzo robotika indeu eta ez dakize joku moldatu deu, eta ni, bale. Eta 10 urtekin, da ni baino nire bikoitza ulertze, oza, nire nogenteatzen, ni mantegila eta pikulatik ateatzeiak eta liau iten hau. Gari. Joaingo gaztiak abila dozte zentzu hortan, bai. Gure garaian, den, bideojokoen eta azteko zehon, da, oixe, Mario ere 85-koa, Gurekin dagoa, orduan, ez da? Oire zarra. Bueno, hemen aira izen saltza egiten da, gero gilein azteko esan diuna, Hemen dago bakarrikan siapia, dala mostaza, maionesa, eta daka jerez ospina. Eta guain ingo jotena da, tipulina bota barroa. Hemen behiti nola izaigun, ez negaina, ura eta azukre goraka etortzen, eta guain botako jot hau hautza, eta martxan jarriko dugu. Venga, horrekin ostuko dugu, eta hemen ikusiko dugu birringailua sartu, edo ni uste torrela xere, earki geldituko gala. Bueno, kontatu dugu, eta gaur egun, zena, bideojoku mota horiek zeudek, ez da? Esan ditukenak modan zein zeudek zehazki guain. Lehen egon dituan bezala, beti FIFA, o MotoGP, eta ebiltze gintuan, zera, beste Mario Kart, bai. Esango nuke gehienak saldu dianak, edo gehienak jolaztenean mundu mailan izango litzateke bat Minecrafta. Minecraftak saldu ditu 200.000 kopia baino gehiago. 200.000 kopia baino gehiago. Bai. Hoi da? Exagerazioa, hori, ez da? 200 milioi. 200 milioi kopia. Osa, barbaridade bat. Bai, gehiena saldu dena da, historikoki. Gero dago beste joku bat, dala League of Legends, dala munduan gehiena jolazteana.
Bueno, zango nuke, bigarrena. Zer da beste joku bat, First Fire horako bat izan da, txinuak jolazte buena, baina txinuak asko dian, baina bazitu bedanian, ez da? Baina horako hori. Eta gero, FIFA beare bai asko saltzen da, asko ibiltzen da, Call of Duty beage bai, horiek izango dira urtereko jokuak dira, ez? Gio daude beste pila bat, esango nuke... Urtero ateatzeitu berrilla gaina, ez da? Bai, hori da. Eta daude joku txikiagoak indie deituko jaunak, diala, txikiagoak bezala dia. Indie deitze jo. Indie deitze zaio, estudio txikila dianean. Adibidez, Ubisoft, Blizzard dabek, dia jendetza dia. 200 pertsona, 300 pertsona, 200 pertsona, estudio ikaragarria dia. Eta indie batek, adibidez, igual, 3 pertsona egindako jokuak, eta kriston jolasak, Dao, oso maila altua ematen dute. Eta zen motatako jokuak izatituko hiek? Normalki, izaten dira bereziak. Esango nuke, pixel art mota asko erabiltzen dute, edo zerbait txikilak izatea. Historio laburrekuak, eta horrela. Baina danetik da, adibidez, leheno, oentxe justu komentatu den Minecraft bea, 20 pertsona sortuta bakarrik handa. Imaginatu, azizan joku txiki bat bezala, eta noaino iritsi dan, ez da? Eta zuek adibidez, en elkarte bezala zehose sortzia baek zuen helburua? Ez, baino bai eragitia inguruko industria horretan, ez da? Sortzia taldiak, zango du, estudioak sortzeko aukera hori, estudiantia aukera eman, jokoak probatzeko, erakusteko, leku bat izateko. Adibidez, oindala gutxi egin genuen unibertsitateekin batea, Bilboko unibertsitateekin batea, Game Jam bat. Game Jama da, bideojokoak sortzeko, 24 berto sortzi horretan, bideojokoak sortzia. Game Jam, eta hori ze, ia puntatzeiz da sortu aldik nahi dikenak, onola zia panorama? Jakintza minimo batzuk izan berrituk programazioan edo inberdanean, baina bestela da libre. Bai, eta izan da horren nengoa indeuna. Eta oso posik egin. Eta zema joko batea zian adibidez hortikan? Zeuden, uste, 9-10 talde, hor, 9-10 joku. Oieke bai, web atarian daude ikusgai, jolasteko eta hori dana, bai. Ze ona. Bueno, eta Gari, zein dek ire joku favoritua iria? Pertsonalki. Pertsonalki, zaila, ze joko askotan ibili naiz, baina esan balma bat, markatu baino gehiago, asko ibili naizena, ordu asko dedikatu izkena, izan da Call of Duty, leheno esan duena beste disparoana, baino, bere barroan zegoen variante bat zela zombiak. Zombiak? Bai, zan, rondak zian, ronda batetik azizan, 6 zombi, gehiago, eta rondak bizilautea, alan gehiena, estrategiak, mapatik zehar, ateak nola Bai, hor munduko errekorra lortuta nago, bere garaian, ondela... Munduko errekorra? Hainbeste friki artian? Bai. Bueno, azkar kendu ziren, baina, bueno, ingin... Baina momentu baten horre honitzen? Bai, horre honitzen. Baina ez naiz agertzen ez da listan, jendia oso profesionala da mundu honetan, baina, bai. Ona. Baina, azkenean, oain, da aspaldin ezela horta jolasten, bitxikikin, pixka komplikazioa izatek etxian, libre eukitzia denbora, baina bai adibidez, Minecraftea bai jolastu izan dutela oain, gaina, Gamer Hauntxak euskal zerbitzaria dauka Minecraft jolasteko, momentu enten ez dakau aktibo, zaila prestatzen sorpresa bat, baina izan ditugu, izango litzateke ja 3. nengo benukena. Ona, tope aizate, topera. Bueno, eta Twitch erara, nahi detezan, gaur egun modan zioken asko hileno gehatze izan launakin, jute zinan, gaina laun, danok ere nekoan PlayStation, etxean inoiz ez da egon, baina beti zeon launen bazekana. Eta bere etxea jute zitzan arratzaletan, o patata jatea, o bogara jo gitarteko aitea. Edo lokalian PlayStation baterio zezanko harrian artean da hortxe, eta karren artean jolaste zinaten, baina mandua pasatzen, baina gaur azkenien hori de, como... Neandertalan historia. Gaur egun bakoitza bere txian zio, bere silla erraki, bere ordena horia, silla errakak ez aiz gaimerra, ez da? Hori, ez, 2 puntu galtzitu zuza guztitan, balio. Bai. Keba, ingeniak sinisten goza bada, baina, ez, esate, bestela etxeala gaimerra, no esateana, ez. Osa, hori esatei egiak silla auki berbaek gamerra izateko? Hori gehiodek meme bat, ez? Broma bat, edo olako bat. Vale. Eta esaten nian, orduan, gaur egun, eske normalenaek beste txetakoakin jolastia, ez da? Ikusu planetan beste puntan daun batekin, da igual duze hizkuntzetan iteun. Bai, hori da, online izango litzatekena, online jokoak dienak, adibidez World of Warcraft bat, dala RPG MMO bat. Mate itxino, zaila izela, hemen bai, pizka bai. Esango da, roleko joku bat, bakarrikan masiboa dala, online, masibo online, ez da? Eta hor, mundu guztiko jendekin jolastu da kasu, zerbitzati ezben nintzen. Ze gertatzea, leheno izina komentatzen gu elkartu ite ginela eta bidana, eta baina etxetikan online jolasteko kera dako. Eta baita ere, azkenengo urte hauetan, izan da, jendia hasi dela jolasten eta zuzenekoak iten. Jolasten da zuzenekoak iten. YouTubeen, Twitchen, edo beste Facebooken behan ebada kasu itiak, Facebook gaming bidez. Hori, ikiarri jairu itxezaiten nahi adibidez, nesemia, aztek igual YouTubeen ikusten, da gustatzezako ikustia bestiak nola jolasteien.
Hori modan zioke bai, ez da? Bai, hori, gehien bat... Ematik, igual itxarra izenian, igual hobeto beste adona ekenian beha ikustien ibiltzia, ose? Ez, nik askotan ikusten Ikasiteko, ditut estrategiak eta Vale. bideojoku bat adibidez, esango duk, bideojoku zail bat, Dark Souls, dala, bideojoku oso zaila da. Dark, nahi izan Dark, gor... beltza. Ba, eta Souls, arima beltza, izango litzateke euskal. Vale. Dala, irabazteko, igual pila bat kostatzen da, eta orduan zuk ikusten bestaten nola iteun, estrategia hori hartu, pasatzeko. Olako hori tutorialak izango litzatekena. Sukalaritzen bezala, errezeta zituzula, leheno bere garaian idatzita amonak pasatzen zizula, oen gero interneten dakazula. Ba, men berdinak gertatzen. Jendia jolazten da, eta hori dana, osa. Ierro zeiasekak honek, garillasekak, hartua eta kurkuma pixkate bai. Nalde guzaitu. Bai. Arrazio, kondumentua. Bueno, hemen ogitarteko ingo deu, eundokua. Ez dakitan erabiliko deu, nokio erdila mostukoeten, Guaingoz dana mostuet, prestatzen juteko, eta hemen bagitxestik aurreaka, Beizak, banana esplitaiteko, txokolatia listo dakau, marrubilak bai, intxaurrak bai, eta esne gaina arrotu behar dugu osgailuan dakaula, eta gero behar deuna dare bai, elatu artea eta jarri. Hoi listo dakau. Eta hemen bai, gero behar deuna txuleta markatu gurin horretan, saltxa indeu barrun emateko, patata martxan daude, eta tipula baitu zazi itxura hartu nahi deken. Marmelada ematik honek. Marmelada ematik. Karamelizatu da. Haide, karamelizaten, eta hau dena aurreatuta da gaunez, beste reportai bat ikusten jungo gaitu gadoz. Primeran. Bilbao Brazan erretigira jungo gea, eta bertan ningo igue txuleta, baino modu tradizionalean. Guazen ikustea. Eguerdion Joseba, Miguel eta Koro gara, eta gaur Bilbora etorri zara, Bilbao Brazan erretegia ezagutzera. Ongi etorri! Proiektua 2008ko irailean hasi zen, pandemiaren erdian, eta proiektuaren atzean Vicente eta Miguel Urizar aita semeak daude, eta haiek ikusi zuten nola azkenengo 2 belaunalditan Bilboko hiria, hiri industrial bat izatetik, zerbitzu hiri batera pasatu egin dela. Eta ideia hori erretegian islatu nahi izan dute, eta erretegi tradizionalaren figura berreskuratu nahi izan dute. Gure sukaldaritza, erretegi tradizional baten sukaldaritza da, eta errezeta tradizionalak egitea gustatzen zaigu. Bertako produktuak erabiltzen ditugu, eta kalitate obrenekoak. Eta noski ikatza protagonista da gure sukaldaritza, brasa delako gure espezialitatea. Baina, brasa gure espezialitatea izan arren, labea ere erabiltza asko gustatzen zaigu. Gainera, ez ditugu alde batera uzten ideia eta teknika berriak. Sukaldaritzak azken hamarkadean jasan duen iraultzari jarraituz, plater berriak sortzen ditugu. Gure produktuak ahalik eta gutxien manipulatzea gustatzen zaigu eta ahalik eta freskoen zerbitzea. Horregaitik egunero, kartatik kanpo, badaukagu sasoiko plater bereziak. Eta gure menu dagokienez, karta da gure muina, eta 3 hilabetero edo 4 hilabetero aldatu egiten dugu, sasoiko produktuak eskaintzeko. Eta gainera eguneroko menuak ditugu, astelehenetik ostiralera eskaintzen ditugunak, eta beti saiatzen gara brasa platerren bat sartzen, eta horreiz gain lapikoko platerrak eskaintzen ditugu, eta aurkitu dezakegu eguneroko menuan, beti distilak, barrunak, horrelako platerrak. Eta orain, aurkezpenak eginda, joango gara gure plater izarra prestatzera, txuleta. Orain, hemen gaude Javirekin, gure sukaldaria, eta esan bezala, txuleta prestatuko dugu. Zergaitik da gure txuleta hain berezia? Amaitzen dugulako bezeroen mailan. Bezeroen mailan, brasa bat daukagu, eta beraiek amaitu dezakete txuleta haien gustora. Gaurkoan, daukagun txuleta Galiziatik dator, zimental arrasakoa da, eta gure okel zinta hau, 45 egun inguru egoten da gure ontzekamenetan, eta oso kalitate honekoa da, infiltrazio handia daukalako. Oso garrantzitsua da
txuleta giro temperaturan egotea, bestela ez litzateke ongo egingo brasan. Txuleta on bat egitekoaren gakoak, ba nola ez, okelaren kalitatea, gero ikatz vegetal on bat izatea, eta noski sukaldariaren eskua. Arraza ezberdinak erabiltzen ditugu, eta gaur egun 3 hornitzaile nagusi ditugu. Euskal Herrian ditugu 2, bat Bizkaian eta bat Gipuzkoan, eta Galizian dago bestea. Bueno, eta gure txuletari laguntzeko osagarriak ere bere garrantzia daukate. Orduan, patata frigituekin, piper berde frigituekin, eta entsalada on batekin laguntzen dizkiogu. Bueno, Joseba, hemen gelditzen gara, txuletak gozatzen, eta nahi duzunean badakizu non gauden, Bilbao Braza erretegian. Agur! Ai, ama, kuadrilla, ze gauza goxua, txuleta ze gauza jarraek, Bai, Txingarretan baino. inda, simplia, Ez dik guglia ingoia gaur, baina, bueno, gliatzea gustatzen zaiten batzutan, da gaur hoxe ingo dugu. Besarka handi bat, eta jarraitu horrela, betiko moduan iten gauzak. Gukin bihar deuna da, behitu, tipulak, 6 txula hartu duen, hau ja, listuak hau, hogita artian sartzeko, hor txutziko dugu epeltzen. Bani joa, esne gainan bila, zeatik handakau hemen esne gaina, bi gauzagatik, bat, hotza bihar deulako, ondo arrotzeko, bestela moztu itea, eta ez, bestela moztu itea, bestela ez da ondo arrotzen, eta gaina hola bola otzotaziok, eta hobeto aguantatzik. Hemen ingo ekena, behitu, hemen azukria dakau, botako deu, makinita sartukoek, eta dena arrotukoek, bale? Arrotzen dekenian, ja montaia iten hasiko gaituk. Banana espitana, eta nik hemen ingotena da bai, patata hoi, ja, potxa inda daude barrutikan, egurra emango dio, kanpotikan kurruskari gelditzeko. Eta inbiar detena da, zutan jarri, txuleta. Hau de gaulio errein diuna gaurkoan. Ona. Bueno, eta hau dana esan da, baldakazue proiektu berrik esku artean edo, pentsatzen den gauza gehiago egite dituzuela ere bai, ezta? Bai, momentu honetan, aigea gamer gela pila bat egiten, hor dazkagu bi langile eta pila gaude dana eman da, hori seinale hona da. Eta eskuartean, ezagun dut, dazkagu bi proiektu izkutuan bezala, ez? Horrein dikan ezin dela esan, baina, bueno, zerbait komentatuko dugu, ez? Bat izango litzateke Minecrafteko zerbitzari berri bat, berezia izango dena, eta bestea da, aurten 10. urte horrena ospatutze dugu, eta horren inguruan, ekitaldin bat, edo, bueno, zerbait egongoa. Perfecto, eta nun izangoan, edo nundik noa ibiltzen zaten, adibidez, beti pentsatzeat, bueno, Euskal Herri mailan ibiltzen zatela, etxegiak gehiago jute zaten, o hemen ibiltzen zaten, o jute zaten gehiago Bizkai aldeare bai, edo Araban, Naparrun, iparralde ikutzen dezuen. Eman pixka gehiago, bai, pixka gehiago. Printzipioz, Euskal Herri guztitik ibiltzen, bai Naparruan, bai Euskal Frantzian, bai Bizkaian, bai Araban, da bai Gipuzkoan. Eta edo euskeraz indeun leku guztitan, ez? Adibidez, bere garaian, idatzin bat edo bihandu zen Estatu Batutako unibertsitatea euskerako hori boizira. Horrek kontaktuan egon ginen eta hori dena, eta bihandu zen bai euskaraz jolazteko argibide batzuk, eta... Ona. Bueno, eta hau, pentsatzea destekela ire ogibidia, ezta? Gari? Ez. Hau gehiago izango litzateke afizioa, ez? Utxune bat zehon eta betetzeko, ala. Ni berez, momentu enten naiz, teknikaria, argi teknikaria, almazen baten iten lana, eta kontzertutako, telebistetako, eta horrelako gauzetako, zagite ditugu. Ados. Eta hau orduan, hemen ordu asko sartuko ikutukela pentsatzea, ezta? O, bueno, ikesateken azkenian... Dega afizio bat, eta bai, afizio... Gustoko tokin lanik ez da izaten da. Vale. Hori da erantzun ona, bai ez? Ona. Bere ordutegi, lana badaukatzetik, baina oso, esan dut, gratifikantea edo ona da, azkenian, aizea zerbait sortzen, etorkizunean ibiltze okiko buena, ez dala hortxe bukatzen. Honek jarraipena izango duna, ez? Beste norbaitek bere garaian, bitu, oen dela ez da izan bat urte, euskarazko jokuak egin zituzten, bitu hemen dazkau. Horiek ez galtzen, ze horiek gorreta daude. Orduan... Hor gelditzea betirako, hori da, orduanak ibiltzaka. Emaiok, hau listo utziko dugu hemen, segiat hau dena gehiagi izangoan, o arrotzia deken dana egitea. Ne usteat, erdila prestatuko deula, usten dut horrela nahiko izango gala. Ingo dugu horrela, eta nik uste dut hola ogitartekoa nahiko izango gala. Hau utziko dugu beste batean zako. Horrela, eta hemen, oide, guain bai, guain bitu, utzian nahi hau. Bai, profesional. Kenduko zigo hau, minik esartzeko, eta listo. Eta guain ingo ekena dek, behitu,
hau listo sekao, marrubi listo sekao, intxarrak bat. Ingokena platano bat iriki, Bai, eta erditik moztu, eta bat hemen alde baten jarri eta bestia bestian. Eta ja, barruan osagaia botatzen jungo gaitu. primeran. Eta hemen dakauna da, ja, txuleta, zeusai botatzeiken olaite jaunean, Belartxuen historia dek latza. Eta hemen ondo erre alde batetik, ondo bestetik, eta gau da garrantzitsua, errepuntxua bateatzen zaiona da, pinutz, deitze zaio pinutz historia hau da. Mantekila erretzean ian, ateatzen zaiola ikutu bat noizet deitzen dioe iparraldeko eta frantzigoi aldekuak, da mantekilan ikutu berezia, ateatzen zaio frutu lehorran ikutua, eta gero ja batzui eta belar berezia hauekin, ezin hobe. Eta hau, barrutikan irigo nola guzti zaitxuleta, gutxin da? Sukalaiak agintzeuna. Bale, nahi gutxin da. Arreglau. Ia korrika juteken horietako bat. Perfecto. Hau sekau ja, ondo markatuta. Ingo deuna da, hemen jarri, gero atea, eta moztu. Bale, horrekin ondo gua, no? Bai, holaxe esan diazu, ezta? Bat Bai. errit dibitita. Ezin hobe, guain jungo aiz, hau, geho, dana estik erabiliko. Jungo aiz hemen, marru bilak botatzen, intxaurrak botatzen, geho, esne gaina goiarakada pare bat jarriko ituk, eta gero helaua jarriko jau, bukaeran jarriko dugu helaua, eta txokolatia, bale? Primeran. Ite kontu junai hoi Bai, betetzen, ni jungo gau pixka txukunduko deu, hemen indeun triskantza guzti jakin, eta hain biharretena da jare bai, ogitartekua jarri tablatxo baten gainean, eta montaia egiten hasi. Zeusoi botatzen txuleta horrek. Ai, ama. Bueno, eta hemen ningo deuna da, ogitartekua. Bale, hau horrela, eta hau horrela. Azteko eta behin, esan deu, hemen indeu masatxoa jarriko jo. Bai alde batian, da bai bestian. Horre ere, postera rainten nahi gaituk, Bai. Asko jute alai soziadea eta holako gauza asko prestatze aldituk. Bueno, bai, prestatu asko ez, ABC, esate duna ez, sukaldritzako Bai. ABC, baina bai jute gala askotan gaina, ni arkaiz mendikoa naiz. Zarautzen bakizu, horrek indeko indar badaukala. Bai noski. Eta jarraitu esala, gila esan, elkartiak eta batzuk esateu gainia dekapakaida daudela, mekatxiz lamar, eta pena emateik, Bai, gaina leku oso politak izate, ja. Ba, leku polita, betiko familia, elkartu laungiruak, eta leno, hainbeste itura zitxon ez da, arrantzajun, oizea, eraman, menditik etorri ontxo batzukin, Bai. eta laungiruan jan, gaur egun jutia izozia eta batzuk ze, oli asko indakartze jai. Bai, ikusiet, Pekatu, pixkatu, Bai, oiaskua zerbait erresa labeniteko, edo parrilla bertan, ez da? Bai. Motel. Bai. Bueno, hau listo, bani joa honen bila. Eharra itxura da gana. Oain, hau entrekota izango zan. Baldaki txuleta eta entrekotan aldian zer da hon. Ez urra faltaula. Besteik ez. Hoxe erantzuten itxan. Bai, hori ez. Bai. Ba hori ez, behitu ze itxura dakan. Behitu barrutikan ze ikutu batea dion. Behitu delaguna, gola, hiru kolore uki behar du. Bat gorria, goian grisa, eta gero erreta. Eharra indu hemene. Bueno, eta lan bidiaz galdeu diat, aia izire hobi ja, baina hobi gehiago, karatere ite guan, ez da? Bai. Jarraitze alde gor. Bai, hasi nintzen 4 urtekin karatetiten, da, hoa indikan, falta zeskitenak, ez? 38 urte egin da, horren beste. Beste horren beste inbehar alditu, bai, Bai, karate bizitza osoko kirola, ez da arte martziala da, orduan, da, azkenean filosofia bat da, edo, bueno, berarean bizitzeko era bat zen, baina guain, gara hauetan ez estresa eta botatzeko eta ondo etortzen ez, hoxe, karate, bai. Ezin hobe. Eta karate zite, kastero egiten dek hori, ose? Bai, entrenatze deu zarautzen bertan, Mikel Meixokin, dala, Bai. zazpigarringo dan karate gerriko beltza, eta hastian 2 alditan, 2 alditan. Hastian 3 alditan, Bai, hori da, bai. Esan mina prestatu berdiala, bestiei lagundu, beti dago zerbait diteko horre bai. Ondo, osea, dane iriztea, gaina esan dut bizeme askakela, zebat urte daka eguantxe? Batek 5, abestiak 9 hilabete. Jope. Onak ateituk, eta horregatik sekaten mora. Bai, aita txintxua izango egeta, Ez. Aita bidurri jasan da. Amare bai, Bai, Aita nazatele, baina amare. Amare, vale. Minus plus, hoxe dut erron segun. Bueno, hemen txindiuna dek, eundoko gitartekua, beizak, Hau bat, hau bi, hoi gutxi balitz, gazta jarriko zio hemen, ni uste pusketa, 3 pusketatxo hau egin nahikoa, dana ez ziula jarri behar, gazta hemen tala, bale? Oso ondo, guain, hau, historia hau, pixkata berazteko, errukula jarriko zio borrela, eta hoi gutxi balitz, patata prejituak, hau etxekia lokura bat izango egen, igual onduan jarriko zizkio, no? Igual bai, ustela igual betegi usela.
Bueno, jartzagatik basio jartzea, Bai, beti ziok. venga, batzu jarriko zizkio, esategatik ez txigula jarri. Hoi da. Vale. Beste laitu inberko ju. Horrela, eta hori zenek iriki berdik hau guain barroa sartzeko. Ingo jagu gale gina, no? Saiatuko, da. Saiatuko baituk. Bueno, hemen patata bekonduan botako zizkio. Eta hain behar deun bakarra da, elatu atea ozgailutikan. Oi, ama, hau ogitarteko zer de gaui. Earren du gaurkoan bai. Eta hemen, helaua, menta eta txokolatia. Banitxa bere bila. Earren du gaurkoan, Gari. Bai, Ona. piura bai. Bueno, eramango deuna da hau bolatxu ateatzeko. Eta gero hemen, goiara bat, txokolatia botatzeko. Hau, beti ure peletan komeni. Zergatikan, geho laite deu. Ras, eta bolatxuak ateatzen dira. Perfecto. Pixka sartu, beste behin. Txak. Eta txak. Eharra indi gorkoan. Ai, ama, txokolatia, hi. A ber, hemen nola dakaun puntuan txokolatia. Puntuan dakau, azal pixkatatea saio, baina bueno. Hola, xegarriko jau. Oh! Ai, ama. Venga, mentatxua. Gaur egun bada torreta. Nekatxiz lamar. Honei bokau asatu bertzioula. Bat. Eta beste txikitxo bat, hemen. Eta bi. Bueno, launak, hemen txedakau. Banana split eta txuletan ogitartekoa. Bueno, launak, mi esker horregatik eta hiri mi esker. Eskerrik asko Gure gonbidapenak. hemen, ikusi zu hemen, bakizue, gaimak euskara sustatzeagatik, nola ez? Eskerrik asko Gari, jarraitu horretan. Agur launak. Arte.